Bueno, zer modu sentitzen zarete momentu honetan errekorra eginda? Ba, oso pozik. Egin izan da, azken momentu arte esen duen jakin zer denporan gizu zen. Nagin duen hori zoaz pare, baina esen duen eta helduga eta mitat eta herri aurretik, hasi que oso pozik. Eta, bueno, bigarren jardunaldira begira, zeintzu dira zuen aurre ikuspenak edo gogoak? Ba, gaur bezala, atea, loko ziago arte dana eman, buelta eta berrin eta disfrutatzea. Kontxako badia leku berezia da, ez da? Ba, egia zan, gure txeko bandera da eta kontxan egotea oso polita da. Zondo, ezkertik asko.